biak ere aurreko final batzutan ero egonea zate, eta pixkat zer diferentzi sumatu dezuen lehen gotik oraina, ez? Aurrekoan igual etzineten favorituak, saioan arduran edo antzeman dezue diferentzirik edo nola bizi izan dezue? Bai, ba, bueno, dudarik ere ez dago berez. Ardura sekulakoa izan dugu, niri aukera eman zidaten duela bi urte finalean egoteko, eta orduan gauza oso erraza zan alde batetik, ba, bueno, Unai eta Igor hortzeu den, eta orduan norberak egiten zuena, egiten altzuen onena izango zen. Baina urten ja etzegoen aukera hori. Guk jarri behar genuen, normalean beraiek jartzen zutena, eta aurreratuko nahiz esatera uste dudala, ba, bueno, nahiz da txapelanik daukadan, ba, nire ekidek ere oso lan hona egin dutela, eta finala oso polita izan dela. Bai, eta honen aizengo zen igual, ardure hori ez dela izan bi, edo hiru hartu deurena, ez? Nipetza sortzirok oso jarrera hona gazdorri gaila finalera, oso kontzintzea dute final hon batein behar gendule, eta horrek lagundu duela apur bet, ba, alkarrei lagunduten saio hon bat eitia. Oain pixkat, saioan lehenbiziko partia eta buruz burukoa. Nola bizi izan du dezue hasiera guztia eta buruz burukoa. Espero zen duten pasatzea edo ez, prest zen duten horri eusteko, eta zuen burua za ikusi dezue. Pixkat igual egoera hortan hasi indala edo pixkat jetxi, nola bizi izan du dezue bakoitzak? Ba, bueno, lehenengo parte hortan, ni Fredirekin oso gustora hasi naiz, bertxotan, da horrek indarra eman dit, gero gustora jarraitu dut, eta Iñaki de Juanaren amaren papelean jarri naizenean, behintzat gaian hiri barrura heldu zait, eta oso gustora amaitu dut. Da, bueno, atzeden aldian, kanpora irten dugunean, ba, gehienek esan didate, ba, Zabixu zu bat izango zara, eta, bueno, ba, nik sinesten nuen izan nintekela, baina bestei beti adi egonez, eta askotan, ba, ezin da jakin. Da, orduan, lehenengo parte hortan, ba, hori, gustora, lehenengoan oso gustora, batez ere, puntu erantzunean esan dudan moduan, duela bi urteko oroitzapena neukan, oso dezer oso egonda, eta aurten oso gustora egon naiz. Eta bigarren partean, edo buruzburuko horretara, ba, ja izena entzun da, ja arraroa zen dena. Ja norbere burua aurrik ustea, ja Bizkaian oitu eta genzen. Izenak ematen du papelean idazten zela zuzenean Unai eta Igorrez, eta izen horiek bapatean aldatuta ikustea, eta hor niri bai pasatu zaidala da, ba, bueno, hori ezin da entrenatu, ez? Baina batzutan igo eta bestetan jetxi. Denbora ematen du buruzburukoak gaia entzun da, bera, bueno, oren gora, ez egin, hor norberak ere ba, ezin du jakin, ez dakit lehenengo aldia da niri pasatzen zaidala. Bo, ni lehenengo zatien ofiziotan eneko hiru biharrakaz marabellan dire berik, bai eneko gusture sentidunaz, batez be igual amarreko txikien. Gero bakarkakoan puntu ere erantzunek, bueno, ez dizen lardan beste gabe, baina enaz bape gusture sentidu bakarkako bertzo bietan. Ez dakit gaiek apurru eta rapen egu ba, jarrera desegokien edo ez dakit zer, baina ez dut asmatu, bertzoak bai, bete doaz, baina hortxe geratu da kontu, ez? Enaz gaien Larsen treu, gero etorri jatez burure ideia batzu, ba, pelikulek aitetutia edo auto hori eta bestia. Ba, bueno, eta hor duen, kanpora orten dagunean, neu bezan dut zesabetik bere bat izango zala fijo, eta bestia, ba, bueno, askon artian ikusten gendu. Ni neuk, ez dut ikusten izen, neure burue, buruz burukorako. Eta orduen entzun dutenean izen apurbet blokieta geratu naz. Eta pentsa dute, ni blokieta geratu jaz gain, euskalduna guztie kontuetu dela blokieta gonazela, sortziko txikiko lehengo bertzo hori, ba, kamara guztietarik rabetako, borretako moduko dalako, ez? Gero apurbet bronkatxo egotatzen neure burueri, ja baina hor zauzenean einen biozu, eta ben animo, eta mainontzin zaren guzture, eta kartzelako biharrean bebai. Eta sentsazioa bai bada raroa zabik dino moduen, ez? Gu egon arte ohitute egon gara, geuretsuein da disfrutetara, ez? Azkenengo buruzburuko tarte hori azkenengo txapelketetan Unai eta Igorren artekoak itzelak izendi eta nik pentsatzen dut leku privilegia guen egoten izen garela hori disfrutetako. Eta oin hori kanbi benda, bai, ba, bueno, onerako izen ditela. Gero, bueno, txapelketa honek zuen berso gintzan edo zer eman dizu ez. Bueno, iaztikan ja Euskal Herrikotikan bilak ere papelon bat inda zentozten, aurtengoa pixkat igual horre jarraipena izan ziteken, pentsatzen entrenature horre abidea intzatela edo, eta nabaritu dezu zuen berso gintzan zer eman dizuen txapelketa honek edo?
Bai, nik txapelketa ondara arte sekula ez dut erabili da mosta, errima moduan. Eta horrek, ba, bueno, labur biltzen ditu bi gauza batetik, bizkaierarako saltoa, nik aurten egin dut, eta hori sekulako saltoa da ni natorren bidetik. Eta, bueno, baina gustora nago ala ere erabilitako euskaragaz, eta bestetik, hori da mosta, errima moduan, ba, batuatik abiatuta oska, eta, bueno, luzea, 9 puntukoan erabiltzeko, ba, bueno, ba, konturatu nintzen, ona iritsita dena eman beharra zegoela, eta 9koa ere laburra izan zitekela. Da horregatik, ba, bueno, bai, nik lanketa berezi egin dut, eta txapelketetan naizetanik ibilbide handirik ez daukadan handi hauetan, ba, konturatzen naiz batez ere fruituak hemendik aurrera jasotzen direla. Plazara joan eta batean tabladu horretan kantatu behar izan ditugun bertsoetan ateratzaizkigun 1000 errima, 1000 ideia, 1000 kontu orain aterako dira. Talde horretatik beti pozgarria da lan egitea horregatik. Bueno, ganera batera ibili gara entrenamentuetan, Gubiok, Arkaitz eta Fredigez. Eta, bueno, badara guztia urte pare bat, batera Euskal Herrikorako batuten hasi ginen, eta nik betza bat hori, bo, niretzat behintzat onure ikaragarri izan da, ez? Ba, apur bete, ba, ikisi dugulako eneko bertzoak baloretan, asko berbaiten dugu botaten dugu zen bertzoaz, bai, saioan botaten duzenaz, zein bertan gauzela botaten duzenaz. Eta, bueno, gogo eta horrek gure zeinez emoten dutzue, burueri bueltak emoteko gaitasun hori areagotu egiten dutzue, eta gero norbere biharrerako be positiboa da. Eta basabe dinona, ez? Eindan biharran fruituek finalean baino igerreite zela gero plazan. Oso ondo, zentzu hortan plazan asuntua eta nola orain arte zenbat plaza egin izan du dituzue, Bizkaiko bersogintza eta bersolaritza bean nola ikusten duzue, ze bueno, badirudi hemen saiok eta iten dituzuela edo hemen izena badukazuela, ez? Ta zentzu hortan aber ikusten duzuen koska bat dagola orain arte behintzat Bizkaitikan Gipuzkora edo Naparro edo Araba edo Iparraldera ateratzeko bakoitza herrialden geratu duan edo ez, eta hemendik aurrea ba, ze ate ikuste dituzuen Erdizabalik edo nola ikusten duzuen. Bai, bueno, uste dut burugaineko atau giltza izan daitezkena arren kanpora joateko finaleko prentzaurrekoa egin genuenean akordatzen naiz komentatu genuela, ba, txapeldunaren izenean ba omen daude saio batzuk, bi saio edo txapeldunarentzat direnak, eta nik berehala pentsatu nuen, ba, bueno, oso polita da, baina nik nahiago nuke justo saio hoietan, ba, esan beharrean txapelduna esatea Etxaun, esatea Freddy, esatea Xabi, esatea eta bustitzea, ez? Azken batean besteak zer txapelduna zarelako. Nik uste dut behintzat guk aukera izan dugula plazetan ikusteko non maite gaituzten, nora deitzen gaituzten, ba, ni Bizkaiko zonalde batzutan gehiago ibiltzen naiz beste batzuetan baino, Gipuzkoara aurten salto batzuk egin ditut eta plaza bakoitzean azkenengo agurrean eskertzen diet 17.000 bider, nik ere ez dudalako sinesten, azken batean, ba, zenbat historio, ez, txirrita handik zebilen bestia eta Errenteria Hernani oi hartzun bestia, eta batean zuzaraan bertxotan dagoena. Hori amets bat da bat batean. Eta alde hortatik nik batez ere hori estimatzen dut. Norberari deitzea, dena delakoari deitzea baino. Bai, da gero gu ez gauzela kejetako moduen, ez? Zaiten dugu geure saio txuek badekuz, eta euki izien ez dugu zenean tope guen dugu, ez? Zipin diren duzen, bueno, gutartean egon ginen txapelu bete bertzoko mobide guzti horretan, horrek bere fruituko egon zaitu zen, geur egun ez da hori, bai geratu dire horren ondorioak, Bizkaiko hainbetxokotan egiten die saioak, eta gu ezka euskajetako moduen. Oindik eurrela zerretorreko dan? Bueno, ez dakigu, ni neuk Bizkaitik kanpo oso saio gitxe egiten duaz, bai, bueno, ez toaz eskatu behiten, ez? Guzture gauz dekunegaz, aldanek eta mailarik onena emango dugut dekuzenatan, eta horrek ekarreko dugu saio gehiago edo gitxea baitia. Eta, bueno, pixka dukatzeko edo, ba, amai eskaini duzu txapela eta erderaz kantatu duzu. Hoi ere berria izango da, ez? Publikoan erderaz kantatzia edo garbi zenekan, ze garri duzu pentsatuta. Garbi eta duela urteak. Nik zerbait irabazten nuenean amari kantatu behar niola eta erderaz. Zek, ni itzultzailea naiz lanbidez. Osa, profesionala, 4 urte ikasi dut hortan da. Saiorik, saiorain, etxera joan da, zein barko dut. Ah, pues en el primer bertso ama he cantado esto, y le he dicho esto al otro, y Freddy me ha respondido tal, y le he dicho,
Baina niretzat hori da azken batean, ba, bueno, parte handi bat. Ere, nik kontatu nahi diot zer egin dudan zer, ba, bueno, berak askotan, berak esaten du, ulertzen gaituela berez. Eta hor dagoen gizon horrek, esan zian behin, bueno, bai, txapela irabazten duzunean, naizuna, eh? Naizuna, baina orain urteak, amari kantatu erderaz, o naizuna, eh? Eta nik zanon, bai, jakingo bazenu, zenbat urte pasatu ditudan hori esaten, egunen batean irabaziko dut zerbait, eta amari erderaz kantatuko diot, eta badakit, askorentzat agian itxusia izan daitekela, bertsolaritza, batean erderaz, bueno, Euskal Herrin euskarazeko igual, belarrondokoren bat joko didate, ba, nik uste dut nahiko, euskara nahiko defendatzen dudala, baina hori nire kapritxo bat zan, txapeldunaren ohorean hartu dudan kapritxo txiki bat, lau puntu erderaz kantatzearena. Aspaldiko urteetako ametsa betetzea.